behi bakarrari gehitutzen zen Ameriketako gentile. Hau da, gure tartalo, gehitutzen zen Ameriketakoa, eta nik, karo, karo hori grekoa da izatez, Polifemoren zea da, imitazioa ez da. Ze tartaro da, ba, tartaro da Polifemo zen ziklopea, beziklopea bizi ziren tartaroan. Tartaro da, en grekoan Hades da infernu bat, eta tartaro da berago dagoen leku bat, dan bizi ziren ziklopeak. Bekar, hori ez da gindeko jenteak ez, orduan ba, Ameriketako gentile. Ameriketan entzutez bai, ba, Simonek esan ja. Nolazten, bai, hori Ameriketako gentile, begi bakarra. Begi bakarra.